Zer egin daitekeen ez, bai arlo politikoan edo gizarte mailan biktimen tratamenduari dagokionez, ez? Hainbat gauza aipatuko ditut nik, baina horrek ez du esan nahi horretaz gain ba, beste zenbait gauza egin beharko liratekeenik, ez? Nire ustez, lehentasunezkoa dena eta denboran ba, gehiago atzeratu beharko ez litzatekena, estatuaren biktimei aitorpena egitea da, ez? Estatuak giza eskubideen urraketa larriak egin ditu eta beharrezkoa da bide horretan urrats bat ematea, ez? Elkarbizitza demokratiko bat ba, eraikitzeko ezinbestekoa bai da ba, biktima guztien aitortza hori, ez? Bigarrenez, esango nuke ere, egiarako eskubidea biktima guztien eskubidea dela, hau da, biktimak ba, eskubidea daukate jakiteko zer gertatu den, nola, zergatik, eta gainera, erantziko nuke ez bakarrik biktimek ez, gizarteak ere eskubidea duela egia hori jakiteko, eta batez ere, ba, etorkizunean ba, gertaera horiek ba, berriro errepika ez daitezen. Biktima askok ez dute justiziara joateko edo jotzeko aukerarik izan, eta justizia ezaren eza horren aurrean ez, ba hau izan leitke ba, hori konpentsatzeko ba, modu bat ez. Eta egia horretarako basarbidea, ba, estatuak bermatu behar du, gaur egun oraindik estatuaren sekretupean selkatuta dauden dokumentazio eta artxiboen irekiera bermatuz ez. Zeren giza eskubideen ba, urraketa larriak ezin dira isilpean gorde. Eta gero, nahiko nuke aipatu ere, memoria eraikitzeari dagokionez, memoria hori inklusiboa izan behar dela, izan ere gutako bakoitzaren ba, bizipenak, esperientziak, testu ingurua, ezberdinak dira, eta memoria inklusibo horren eraikuntza horretan ez, ba, biktima guztiak hartu behar dira kontuan, biktimarioa edo zein dela ere, eta naiz eta lan hori erraza ez izan ere ba oso delikatua da, sentibera da, oraindik zauri asko irekita daude, baina saiatu behar gera ba, leku komun horiek bilatzen ez, eta gero leku komun horietatik ba, elkarbizitza hori eraikitzen, memoria hori eraikitzen ez. Eta horren guztian ba, oinarri giza eskubideak egon beharko lirateke. Eta gainera, erantzi nahiko nuke baita, memoriaren lanketa horretan, ba, lan hori, ba, bai fokuetatik eta komunikabietatik kanpo egin beharko litzatekela. Eta garrantzitsua delako nire ustez, ba, diskrezioz ez, eta ondo lantzea. Eta ez da bai da politikoetatik anere, ba, kanpora utzi beharko lirateke ez. Utzi beharko lirateke izan ere, ba, egia da, ba, adostasun handiak beti ba, horrela lan eginda lortzen direla. Eta ez, ba, edabidetan ba, titularren bidez ez. Eta gero, ba, amaitzeko, aipatu nahiko nuke, ba, bai, tratamendu edo espetxe sistemari dagokionez, eta batez ere ez, ba, azken egun hauetako polemikaren harira, ba, zigorrak ez, batzeko aukera ematen duen, ba, transport direktiba edo zuzentara borren transposizioaren harira, garrantzitsua iruditzen zaitela, eta baita beharrezkoari, eta beharrezkoa ere, gizarte osoari azaltzea nola funtzionatzen duen bai zigor sistemak eta baita espetxe sistemak, ez? Gardenak izatea gai honekin oso garrantzitsua da eta pedagogia beharrezkoa ikusten dut. Eta honekin lotuta, ba, egia da ere, ba, pertsona bati gehiago edo gutxiago gustatuko zaiola ba, indarrean dagoen edo indarrean daukagun sistema hau, baina onartu ezin dena da ba gai honen inguruan ba gezurra esatea, ez da ere ezin da onartu biktimen memoria arerio politikoen aurka erabiltzea eta egunotan ikusi den bezala kongresuan, ez? Eta gai honetan ere ba edabidek ere beraien erantzukizun handia, izan ere gizartera zabaltzen den informazioa hori ba egiazkoa eta kontrastatua izan behar da.